Bera jai ostean, erditu ostean, ordu batzuetara konturatu ginen, Lierrek ez zuela ondo begi bat ez zuela irekitzen. Orduan erizaina deitu genuen, baina berak esan zigun garbitza, normala zela. Baina gu zehozer arraroa ikusten genuen eta ez zuen ezabaltzen, pediatrari deitu genuen. Orduan pediatra etorri zen eta malformazio bat zeukala esan zigun, eta begian zenez, hurrengo egunan oftalmologoa pasatuko zela, Lier sakonago ikusteko. Gero mediku ezberdinak sartzen hasi ziren eta genetista esan zigun, odol froga bat egin behar genuela ikusteko ia nondik zetorren. Lehenengo saiakeran ez zuten SBS aurkitu, baina bigarrenengoan CHD zazpigarren genean mutazio bat egon zela ikusi zuten, mutazio berri bat, guk ez daukagu afektatuta gen hori, eta Charge sindromea gaixotasun arraroa zeukala. Gaixotasun horrek bat 15.000 artean edo 12.000 arteko tasa dauka. Lehenengo hilabeteak oso txarrak. Egia da, ospitalera askotan joan behar ginela froga ezberdinak egitera, beti zegoen berri txarrenen bat, ze, klaro, hasieran guzti genuen bakarrik begi bat zela, baina benetan biak zituen afektatuta. Gero, joan behar zara mundu berri honetan guztia galdetzen. Laguntzak, zer egin behar dugun, nora eraman behar dugu, zer egin behar dugu berarekin, egia da, inork ez zaitu laguntzen. Krira joan ginela dela urritasuna edo ikusmen urritasun daukaten umeak doazen zentrura, hezkuntzakoa dela, han 20 egunekin joan ginen, ia zen historian ez dakit ume txikiena, eta han beste ama bat aurkitu genuen, beste gaixotasun aurrero batekin, munduan nola sartu lagundu zigun. Nora joan behar zaren Bizkaiko Foru Aldundiara, edo eskatu behar duzu Eusko Jaurlaritzan ez daki zer, edo horrelako gauzak. Eta azkenan beste familia batzuekin hitz egiten, naiz eta berdina ez izan, azkenean bidea egiten dizute apurtxu bat. Begira! Oso maitagarria da eta alaia, badakiz oso argi dauka zer nahi duen eta badaki ere bere egoera dela eta bere limitazioak zeintzuk diren eta oso ondo. Eta lortu dezakela, edo zer lortu dezakela, ze jendeak. Lier eskolatik kaletik, denok deitzen dute Lier, berak irakasle guztiak ezagutzen ditu eta azkenean badaki lortu dezakela edo zer, orduan hor gaudere lanean. Bere anaia oso garrantzitsu izan da, hori egia da. Bestela Lier zen egongo lan bere anaia barik. Jolasteko, janzteko, jateko, eta berak eman dio kaina hori, gu hasikeran pentsatzen gendun, hobeto zala igual, ez dugu eukena hainbeste denbora, Lier atenditzeko edo, ez? Baina, Markel geneukan, baina egia esan, Markel laguntza oso handia izan da, eskerrak Markel dauela. Lier ez dago izatez gaixorik, arazo horiek ditu, baina egia da, bigarren planoan edo ez dakit nola esan, beste arazo batzuk sortzen direla. Adibidez, oreka arazo asko ditu, eta guretzako orain garrantzitsuena dena edo elikadura da. Ez du jaten, bakarrik esnea hartzen dago. Jantokian geratzen da eta purea eta hori jaten, baina, klaro, ez dakit murtsikatzen, orduan ez du iresten solidoa den ezebez. Gure helburu printzipala da bera autonomoa izatea, azkenean laguntza asko behar du gauza askotarako, baina kaletik ikusten dugu gero eta beto konpontzen dela, eskolan oso ondo konpontzen da, eta orain gure bigarren helburua da Euskadin ezagutzen ditugu estatu mailan beste familia batzuk gaixotasun berdinarekin, baina Euskadin ez dugu inor ezagutzen. Eta ia norbait gugana hurbiltzen den, haiei laguntzeko eta haiek guri laguntzeko bidea nola jarraitu duten jakiteko.